Narbarteko kontzejala. Bueno, miren, ze espero dugu egun hauetan Narbarten? Egunon, orantxa zitugu bestak, eta zuziria bota ondotikan, aurrentzat hasi gara botatzen ja baloiak eta horrelako gauzak, baina beraiek lehenagotik hasi dira goizetik herriko jokuak edo egiten. Eta egunero badago zerbait beraientzat, guraso prestatua eta gaztia prestatua eta bar. Eta gero, pixka bat beti egiten den bezala, baserri ohitura dago joatia, eta han eskaintza bezala, oroitzen garela baserriko jendetaz, eta buelta bat ematen da, diru ere biltzen da, gazteendako, zeren gazteak prestatzen dute bestak. Eta hori eskertzekoa da, beraiek egiten dute dena, eta gu pixkat laguntza ekonomikoki edo zein gauza behar duten. Eta zer gehiago, mexikanoak eta hola badirela, jende helduen izako, eta lau egun baitire, pixka dena banatu da egunen zehar denentzat edo pixka bat, jendindako, herri jendindako. Eta ze izaten da herrikoentzat momentu berezina edo... Beti aspalditikan, igandian, herri kirolak egiten da, eta herriko bitalde izaten dira, banatuak, eta orduan beraien arteko, bizkarra edo bizkatori. Eta hori momentu polita izaten da, jende guztia biltzen da, kanpotik ere bai, etozena jende asko hori egitera, eta ohitura hori niri polita iruditzen zait. Erki, mila esker, eta ongi pasa bestatan. Eskerrik asko zuri. Askok irudipena du, askok itxura utzetik, askok irudipena du, askok itxura utzetik, ez barruz ezagutzerik aibistaratuko banu, ez barruz ezagutzerik aibistaratuko banu. Askok irudipena du, minari naizela sorra, askok irudipena du, minari naizela sorra, barea eta gogorra, bai barru gautxi ez banu, barea eta gogorra, bai barru gautxi ez banu. Pausoa sendo, baidardararik ez banu, bidean pausoa sendo, baidardararik ez banu. Baietxerako ere bano, inotzalde pentsamenez baietxerako ere bano. Askok irudipena du apala naizela oso, askok irudipena du apala naizela oso, hitz ez da jarreraz gozo, bainik atzetik ez bano, hitz ez da jarreraz gozo, bainik atzetik ez bano. Askok irudipena du ni beti naizela grazi, askok irudipena du ni beti naizela grazi, eginda eginarazi, bai tristurarik ez banu, eginda eginarazi, bai tristurarik ez banu. Askok irudipena du poli naizela talirain, askok irudipena du poli naizela talirain, hain ederrain berezen bai euren begirik banu, hain ederrain berezen bai euren begirik banu. Askok irudipena du egin dio dala gaurbe, askok irudipena du egin dio dala gaurbe, arro bizitzari aurre bai zertaz arrotu banu, arro bizitzari aurre bai zertaz arrotu banu. Barriz mamila arroz mamu zerriztan ura gabezi,
gaztenekin, eta ze, badire bestetako gogoak edo? Eta zer da gehien espero duzuena? Herri kirolak denak? Ongi pasatzi eta ez minutartzia. Horixe. Eta gutxi hori. Eta ez dago bertze deuz ere haunit gustatzen zaizuena edo? Besta koltxonet, besta guzi. Aldeatetik beste legintzia. Ederki, pues ongi pasatu bestak. Yeah.
Eguerdion, norrekin gaude? Ni Uxoa naiz, Narparteko gazte bat, eta besteen antolakuntzan agoneietako bat. Aurten ez naiz antolatzailea, bi gazte dire antolatzen dutena bestak. Bino, beti eskua botatzeko edo gazte guzti gaude. Bi iten dire buru antolakuntza, bino deren laguntza dute. Eta hoxe, bestak gaztik antolatzen dugu, maso menos egitaragoa gaztik egiten dugu. Bino, kontzejuak diru laguntza ematen dugu bestakotek antolatzeko bestela ezin izango zen bestakin. Eta gero, guraso elkarteak ere askotan laguntzen dugu aurrendako zerkarriz, beraie bai badakite zer gustatzen zaien bere aurrei eta ez, eta beraiek ere aur kontutan ere eskua botatzen digu. Bai. Eta zer da aurtengo bestetan Narbarten arrautzen aldugona? Bueno, asteburua bere igual giro gehiago, gaur enpin herriko jendia espero dugu. Eta gero, asteburuan dela, bestak, gauetan bihar izango dugu Bizpairu pelau taldea. Eta larun batin izango dugu eztitan, eta gero DJ-a izango dugu. Eta hoxe, eta gero herriko txosna, eta gero badugu trinkete bat, arratxin exitoa baduna. Erki, eskerrik asko, eta ongi pasa bestetan. Ba, ez zuei, mi esker, aio! Peluca aquí! Estoy guapo o guapa, o guape. Estoy guapa.
Ni bakarrik ura. Ura, oinik ez marretan forma. Lo mejor del sol, la sombra. Hitz antik beti. Alo, beti, aula. Eta behar que pasamos salida, porque si no me quedaba casi... Es que hemos salido, sí me duele I'm going to speak in English. Come here, come on. Francés. ¿Dónde viven? Casi. De Bayona, ¿qué haces? A tope. Hay que disfrutar. Venga, fuera. Hey. ¡Venga, marcha! Dios. ¡Tira! Pelirroja, quita del medio. Pelirroja. Medio sosua. Aldatu zara! Wow.
Chili, parece que tú estás todo bien. Mancho, mancho, ¿eh? Mancho, lasai, lasai. Zer, verdad. Va!